Peña Baiona taldea beti erne, zaleak laguntzeko, bidaia albezain merkeak antolatzen dituzte urte osoan, eta preseskin gaurgoizeko 5etan, 2 autobus eta 10 kide Lionerat abiatu dira. Izigarri konten, ez behine ikusi olakoi, eta berbazken aldia, hartako abiatua naiz Lionerat, ikusiko zeginen dugun, alduten hainen dute, eta konten izanen gira. Biziki edera da, segitzaren dako, guretako momentu handi bat da. Lehenik da sekulako paria. Izigarria da. Hirianako, komertzatenako eta eskolegianeko. Lionera joan gira, zelaia animalikoa da, 60.000 jende biltzen ditu, guk ez dugu usaiarik, hemen esan duzen, 13.000 bat bada, ordean. Maluski bada bizpairu jokali kolpatuak, baina bada denetan, eta nik uste behar da jokatu normalki, eta gero ikusiko du segertatuko den. Ikusi du bi matxetan ezein duten, eta bai, berda sinetxe, bai. Obaloa den baloi horrek batzutan sorpresak egiten ditu, pumpa on bat, xantza pixkat, entsegoan markatu. Ez da beldurrik izan behar, partidaten gainean kutsela pilda, hoberenak irabaziko du, eta zenako ez Baionak. Joan den astean bezala, aldi honetan ere, Baionako herriko etxeak 35 metro karratuko telebista handia ezarriko du Jolanbart plazan, Errobi ibaiaren bazterrean, 100 zale bilduko direnez, trafikoa moztuko dute ere inguruetan, arratsaldeko 7:30 eta gauerdiko 12 arte.